Gernikako jaialai pilotalekua, astelen gaua, gau ondizuela pilotazaleok. Gaur finalisten arteko partida izango dugu. Ez da finala izango, baina gaurko bibikotek jokatuko dute aurtengo neguko lehiaketako final haundia. Elkar neurtzeko, ondo etorriko zaiena, elkarri hortzak erakusteko. Ibon Aldazabal, Gabon. Gabon, Xavier. Ameriketatik etorri berri da. Aspaldiko partez han izan zara, zer ikusi duzu? Bueno, egiz esan kosagarri, ez? Dainako funtzio pare bat ikusteko aukeri eukiot, eta maila handiko pelotari gazte asko dugu guzan, bai. Bueno, gaurko ere alaxe izango da, maila handikoa. Bai, ez, esan duzune, finalan aurrerapena, partidu gogorra, naiz eta jokuen zerrez egon, dana petopero urtengo dabe, konfiantzia zeltzeko finalera, eta partidu gogorra ikusiko dugu. Bueno, jaialai ligerako puntuak bai, banatuko dira, eta zenbat eta gehiago bildu orduan eta hobe. Ane Murua Mendiaraz, Gabon dizula. Gabon Mikote, Gabon ikusentzuleok. Eta finalisten artekoak bai ikusmina eragin du. Ikusmin izugarria gaur ere frontoia bete-beteta izango dugu, eurekin egoteko aukera izan dugu, Mantzik esan digu ikuskizuna ematera aterako direla, eta Aritzak irabaztera aterako direla. Berak ez duela galdu nahi, beraz ikusiko dugu zer gertatzen den. Ikuskizunarekin bada, hobe, baina irabazi behintzat. Beno, urriko azken astelenean abiatu zen aurtengo neguko lehiaketa, urtero bezala, eta ia bi astelen bakarrik geratzen zaizkigu, eta final handia. Bostgarren jardunaldia. Armailak astero bezala lepo beteak eta izarrak berehala kantxaratuko dira. Txalo artean badoa izar nagusia. Azken denboraldian jaun eta jabe, errege izan dena. Ia dena irabazi duena, atzelari asko lagun dituela gainera. Ez batekin, on bat hartu eta arekin eta arekin, ez. Denekin nagusi, Ibon. Bai, ez. Hainbeste atzelari desberdinekin irazioan igezko jaialai ligoen txapelketak guztok danekin irazioala, eta horrek erakusten dauzelako maila ondizego. Aritzerkia gazain eta badoakio. Markina semengo atzelari gaztea, Jon Ibarluzea. Papel hona itxen, Jon txapelketa honetan. Ez dago, partido baten bestogu ikusi maila bajatzen edo olakorik ez. Beti ikusi gu defentzan oso ondo eta maila ondixen. Eta irudietan duzuen mutilak berriz, lehenbiziko partide jokatu zuen eskasena, erasorako eta grina hundirik ez zuen erakutsi, eta baina bai azkar ondorioak atera ere. Bai ez, arrezkero, beti zen da defentzan nabarmendu dan pelotari bat, baina esan dozun ez, lehenko partidu horita gero, erasoan oso erasokor ikusiku. Eta ladutxen atzelaria, Mutrikuarra, Mikel Mantzixidor Mantzi. Eta hau ere, aurten sekulako jauzia eginik, txapelketa aparta jokatzen. Bai, hori da, zan geike, txapelketa honetan benetako jauzi xemon dabela. Lehen begon da, ez, udako txapelketak eta jokatzen, txapelketa batzuk bai, beste batzuk ez, eta egiz izan jokatu da bendien, maila hona erakusten, baina nik uste dut aurtengo winter honetan erakutsi dagoela, gorengo maila horretan dagoela, eta berakin kontau bidabela, bai beti.
Enda biziko sakea iazko txapeldunentzat. Erkiaga Ibarluzea bikotearentzat. Gaur Donostiako zesta eskolako aurrak izan ditu jaialdi hasi aurretik eta gero jokoen arteko etenaldian ere aiesek arituko dira. Eta horrekin ere esmatu dute. Bai ez, aurten ikusi hau eskola desberdinetako ume txiki pelotari asko eta horretzako zelako ilusio idan olako leko baten, jente kontoiekora arte beteta dauela kantxara urtetik eta euren balixu erakusti ez, horrik beren etorkizunen inspirazio asko. Dena prest, sakea Erkiagak, Laduch zain, 10:04 denean jagia egin, sartu egin da Laduch atzera, Ludovic, bien tartera, Luze. Libre. Ondo Mantzi. Ondo Ibarluzea. Aire. Atzelarien arteko borroka. A los dos. Hans. Aire. Laduch sartu da, eskuinez atzera. Eskatu, sartu eta atzeratu eskuinez Ibarluzeak, eskuinez Mantzi ere, jaitsi, atzera Erkiagak. Libre todo. Bueno, gorra, lehenbiziko tantoa. Bai, eta azkenean Ibarluzeak bera gutxe egin du. Atzelariak ongi arrotzen eta ongi atzeratzen ikusi ditugu, ez da erraza errebotera heltzea honekin. Oraingoz. Bai. Nik hasiera baten pentsatuko neban aritzek eta Ibarluzea baigut pelota bizitxu hau atako ebela, Mantzi eta Laduch bixe die defentsako pelotarixek eta bosteun tantora arte jokatu aldabenak eta egun pixkat bizitxu hau topoko bela, baina ez nahiko martelaz urten dago erepe bai eta lanerako goguaz. Oraingoz bintzat, Oskor Xamar pilota hori. Sakea Luzegi Laduchek. Beste lau atera ahal izango ditu, bisegidan espaldima dira. Beste lau pasa ere egin ditzake. Eta bakizue zein den aurrean zain daukan eiztaria. Oraingo hau erkikendua izan da. Bai, Laduchentzako partidu hau eta bai finalarei begire bai. Saki oso kontzentrazio handia satabiko dau. Dago esan pasa gitxikin, azken baten aritzen arrisku hori ondioko ondixo gitzen dau eta mina ondixo egin aldotza ez badau ondo azartetan Saki. Estabil bat ere galtzaile aurtengo neguko txapelketan. Jon Ibarluzea, baina gaur lehenbiziko biak markinarra galdu ditu. Hau errebesez, horra nora joan zaion. Está bien, vamos. Bueno, beste pasa bat. Bai, hori igul gaurko partidu apur bat hartuko dago neurri hartzeko, ez? Aritzen kontra, batez be hori finalera begiren, naiz eta gaur dana gazurten, eta esan duzu mogun, jaialai liga horretarako puntuek garrantzitsua dizela, baina bai, hori ona, Justuan balekoa, eta igual, bai. Coge confianza en el saque, vamos, va. Guztuen. Venga, baina alanda guztio txartu atatako ez dagoa pederoso eta
Eta ez da heldu. Ibar luzea. Haure oso motzen ateratakoa, baina balekoa. Bueno, ba... Ez da ongi hasi, Markinerra. Ez. Askotan pasaten da, igu berez lasaitxuen urten aldozun partidue ja finalera zailkatuteza, ja espekuzu horren beste jokuen, eta igu apur bate tranquiltxua edo erosua urtetezu, eta horrek eraitxetu alako hasierak eukitxia. Tentsio puntu bat falta behar da. Mantzi errebote ingurutik osongi. Todavía aire. So. ¿Ves? Voy. Barrura Erkiagak. Atzera Mantzik. Ondo. Ibar luzea. Sino. Bien. Aire. Libre todo. Ay. Gora! Mantzik errebesez. Sobera loratutako pilotaka da. 4-1, hanen orduzu ondoan. Jon Barrenetxea Movistar taldeko ziklista dugu gurekin. Jon, Gabon. Haupa, Gabon. Mallorcatik heldu berri ez da, Mallorcako challengean aritu zarete? Bai, hori da, temporada hasi berri dut eta atxo bueltatu nintzen eta gaur atxeden egunan niretzako eta ona urbiltzeko aprobetxatu dut. Gainera ondo joan da, 3. egunean 4. postu bat erdietsi zenuen. Bai, nahiko ondo hasi dut denboraldia, oso pozik nago lortutako emaitzekin eta bueno, espero dut oran jarraitzea hurrengo karreretan be bai. Jon, eta Gernikan estreinako zezan lehenbiziko aldia da, Gernikan etortzen zarena. Bai, hori da, ez da punta ikusten denengo aldia da, eta bueno, oraingoz partida apura eta aspergarria izaten, 0-4 hasi dira galtzen, baina bueno, buelta ematen dioten. Jon, nork animatu zaitu? Nire laguna txomin joariztik animatu nau, azkenean bere kuadrillako lagun batek jokatzen du, Joni Barruseak, eta bueno, beti esaten zidan, bueno, etorri barzara egun baten, eta gaur etorri alen izan naz. Ea partida hon bat ikusten dugun eta gozatzen duzun, Jon. Ea partida hon bat ikusten dugun eta gozatzen duzun. Eskerrik asko. Zorte hon denboraldian. Eskerrik asko. Jon Barrenetxea. Kuadrillako laguna ikusi eta ura animatzera. 5-1 hemen duzue. Azken tantoaren errepika. Ladutxe Gormabiko dotorea. Leko nien hartu dugu eta ondo aprobetxau dugu. Luze, ongi. Hoy si no. Venga, levanta. A los dos. Ibar luzea. Aire. Venga. Hablando. Libre. Aire. Ladutx. Amaika terditik errebesez, Markinerra. Amabitik mutrikuarra. Gora. Ikusten zen oso arroz joala. Eta ez du ezker horma libratu. 6-1 eta galtzaile, Jon. Bai, esan dugu, txapleketa danin ibilidala bape pelota galduari, partido danetan maila altu erakutzi bari, momento ahul batik erakutzi bari, eta gaurko honetan hasierie, baina arte ikustegun momentik eskasenak. Saietxetik atzera Erkiagak eta Rosen bigarren kintzea. 2-6 eta partida azkarro oso. 54 pilotaka besterik ez, lehenbiziko tantoa jokatu duteko horrena, 18 pilotakakoa, handik aurrerakoak, labur doaz.
askotan honen partidoko apur bate arraruek ziren. Dakizu, partido barri jokatu bizule finalien, solanak zailkatut ezago zenin, eta paseten diolakuek, partiduek apur bat sentsazio arraruekin urteten dabela pelotarixek, apur bat igule larrei erakutzi barik, apur bat eusten beba inoz, apur bat ez dakit, bai sentsazio arraru emoten da. Jaren 16an jokatuko dute berriz elkarren kontra. Eta ara gaurkoa irabazita eta ondo jokatuta heltzea. Beti abantaila, zalantzarik gabe. Tantorik ez du ematen horrek, baina beste zenbait gauza eman ditzake. Ponpagoran oso ongi mantzi. A los dos. Aire. Galasai. Ibar luzea. Oi. Ondo Jon. Ondo arrotu egin du, baina ezker horman gora joan zaio. Bai. Eta harrituta nauka, eta guk, bai, zuk aipatu zu, partida lasaia jokatzera edo etorria izango zela ustez, baina orain ez du lasaitasun handirik izango, ja urduri eta zalantza handiekin. Bai. Bai, igule, onja ikusi da benin zemat eta utz geixa hoein, urduritasun geixa torten di, eta bai, momentuen ez da bil bapebe ondo pasetan joan kantxan. Ladutxen sakea. Erki. Aire. Ormabikoa ikuskarria. Eta hemen nagusi Ladutx orain arte. Oso ondo jokatzen. Ausart. Bat bera galdu gabe. Bi egindako ditu. Zoragarria izan dago. Xavier, armaietan badugu beste protagonista bat, txirrindularia, trinketlaria orain, izarrez betata dugu gaur ere armaia. Luis Sánchez, Gabón, buenas noches. Ay, Gabón. ¿Qué tal estás? Bueno, como comentábamos antes, lesionado, ¿no? No tengo habitualmente la oportunidad de venir a ver, así que disfrutando. Bueno, no hay mal que por bien no venga. Eso es. Ver la cesta punta en directo siempre es un espectáculo, así que cuando puedo, pues aprovechar. Este frontón de Guernica no se parece en nada al Garat. No, la verdad que no, pero como te decía, ¿no? Antes tengo buena relación con Aritz. Cuando puedo intento venir a verle y lo dicho, disfrutando a tope. De momento los azules están mandando en la cancha. ¿Qué crees que pasará? Bueno, yo creo que con vistas a la final están tanteándose un poco, ¿no? No sé si igual con la esperanza de no dar muchas pistas al rival, pero seguro que rojos se acercarán en el marcador. ¿Tienes, Luis, alguna fecha prevista para volver a las canchas? La verdad es que no, me lo tomo con paciencia. Es una lesión dura por lo que me han dicho, así que intentando rehabilitar a tope cada día para volver lo antes posible. Ba, animo, Luis, eta lasai, pixkanaka, kantxetara ea laster bueltatzen zaren. Mila esker. Vale, eskerrik asko. Luis Sánchez, trinketlari bikaina ikusgarria. Eta Iruñetik espresuki etorria. Aritz adiskide du. Aritz Ibarluzea, Ladutx eta Mantzi ikustera. Infiltratuta jokatu zuen Superprestige lehiaketa, orain ez dago jokatzeko moduan, eta Frantziako buruzburukoa, aurtengoa, galdu egin du. Baina, sasoi beteko mutila da oraindik, urteak eratzen zaizkio, bere goi maila erakusteko. Beno, Ladutxe galdutako lehenbizikoa, hause izan du. Horra, garbia zuen. Bai. Atzelariaren zatere ona zen, eta prest zegoen Mantzi. Aire. Atzera Ludovicek pilota zaila sartu du.
Jonegea pixka bat bere onera etortzen den Ormabikoa, ordu Aritzek, beste Ormabiko bat, 4-8. Erkiagak egin duen bigarren tantoa. No tenemos prisa, venga. Está bien, va. Bai, gitxike ja sartzen badoi ez. Seguimos, Aritze jongo da beti ez gitxike juten da portien sartzen, eta Jon Berabe partiduen sartu ala zentzazin horiek hobetzen berantzako bai, garrantzitzu da. Naiz eta zan ez, importantixi ez daukela, baina bai dauke. Ondo jokatzi beste konfitxantza bat emotetzu eta finalera irabazi edo galdu, baina bintzet maila ona monda heltzia oso garrantzitzu da. Aire. Atzera Ladutxek. Venga, Barti. Oi, libre. Mantzi. Aire solo. Ormabikoa ikuskarria. Urruti zen. Bai. Eta oso behetik, baina nola zabaldu arazi duen, Bai. Aparta izan da. Alboko postura horretatik Ormabiko egotati esan dozune olako atzetik, ez da baper erreza, eta egiz izan tanto dote hori eta zai indabena Ladutxek. Oso otorea. Zaila sartu, zehar begira da, egoeraz jabetu, eta exekuzioa zoragarria. 3 egin ditu, 3 bi paretaz. Orain sake luzegia, pasak asko. 3. hau. Venga, Ludo. Garaiotarako asko. Bai. Horri izan dezake korapila handi bat. Urrengo jokorako. Pasaren ondoren bigarrena laburratera du, ez du ezker horman sartu gainera. Bai, abiadura guztiz bota da Ladutxek horre ez dauki inolako aukerarik. Erkiagaren sakea. Ondo Mantzi. Venga, Barru. Oi. Zaili asko sartu du. Oi, si no. Bien hablar, Aire. Esto. Erkiaga. Aire. Pásale, Ashai. Muy bien. Aire. Mucho, Arit. Bien tartera. Oso ondo berriz ere defentsan. Ladutx. Eta azkenean atzean bukatu gainera Ibarluzeak sobera arrotu du eta 10-5. Pilota zailak sartzen. Lapurtarra, Getariarra. Vengo yo dentro. Asko gustatzen ari zen. Bai, zatera juna txapelketa honetan beste pelotari bate maila handixen jokatzen egon da lehenbe bai, partido garrantzitzuek, txapelketa garrantzitzuek, baina aurtengo txapelketa modoko maila nik egiz esan ez da sekulikusi. Defentsan esan dugun lehenbe oso ondo jokatzean pelotari bazan, batez be frontuizari begire, oso errebese indartzu duke, eskumiaz goz ondo. Baina aurtengo edizio honetan ikusitzaguna da, erasoko joko hori, gaurko honetan ja sartutu tanto der batzuk. Eta esango neban bebai, sartu bigune talde horretan, goraka dijo da bene talde horretan, sartu bigule Ladutxu bai. Hemen sartzeko modukoa iruditu zaio Erkiagari, egin du uztaiaio eta kanporako bidea hartu du pilotak. 11-5 lehenbiziko joko hau. Oraindik ez da erabaki, baina aldea handia da orain arteko handiena. Lehen ere izan dute, 8-2
Joan dira orduan ere 6 tantoren aldea izan dute, baina 15. Gero eta hurbilago. Pumpagoran ondo, Mantzi. Dale! Venga, Barru. Barru. Busca ahí, si puedes, Si no! Pumpa laster, sartu, Ormabikoa, baina kanpora! Sei tantoren aldeak ematen du horretarako lizentzia. Pelote, ¿vale? Venga. Eso es, Mantz, eso es! 6. tantoa, Arrosentzat. Bai, eta Jon ez dugu pape eroso ikusten errebesa. Ze bota da hor, 2-3 goiko eskerpareteko goiko alde horretara. Eta oin arrezkero apur bate erreserbetan dabil, estabil soltetan, kasu honetan hori zabalera junda apur bat eutxitzelako errebesaz. Aritzek esatza junda esatera be bai, tranquil gozatu, usatu bai, tonto ilusia eta leko dana dugu. Piloteatu lasai. Erki sartu du ezker Orman Aritzek, 7 eta 11. Ispastertarrak egindako 4. Venga, seguimos, va. Venga, Ludo. Bishok. Ahí, Bishok. Ibar luzea. Aire, hoy. Hoy. Atzelariak eskatu dio. Bai. Sartzea erabaki dual ere. Ladutxek saskimuturrazio eta oso denbora gutxian erdira laburtu dute aldea. Orain esan dut, 6 tantoren aldea, orain 3. Ondo Erkiaga defentsan. Eta berak bukatu gainera, 9 eta 11. Irudipen haukat, minutu gutxien ez, segundo gutxien, egin dituztela 4 tanto. Bai, segiduen, ez iztu bizitzen izen da. Tanto motxak eta iskorrindekuek, eta bagoen ja tanto bide. Sartu egin dira. Bai, partiden daz. Sartu egin dira partidan. Arro. Ondo kendua. Aire, no. Erreboterako utzi dute. Katigatu egin zaio 10 eta 11. Hain nagusi izan, eta aitaren batean gain gainean dituzte. Bai, zentzazin egitea, gorrixek izelako gauza hondik badik, 6 azpiritantoko amantaia, oza, desamantaia hori, segiduen murriztu da bela, baina izerrein egin barik, gauza hondik egin barik. Antziren ama, ikusi dugu horri irudietan. Bixo, boi! Venga! Barru! Barrura. Segi! Zazpiter ditik eskuinez, atzera Mantzik, eutsi honek. Bueno, asentatu da. Arkinarra. Venga, ponte! Oye! Mantzi. Boi! Aire! Dentro libre, mírale! Eskuinez atzera. Ondo, Ibar luzea. Oye, no! Eta Mantzik esan dio hemenago nahi baduk. Baina ez du sartu. Ados jaun Andreo, gados. Arrapatu dituzte. Erraztasun handiegiak ematen bolada honetan. Lehen hasieran gorrixek indabe nutze, azken aldiz urdinek indabe. 3 galdutako Mantzik. Ladutx. Jokoan. Luze xamarrutzia.
Baina Ibarluzeak ez du heltzerik izan. Venga, hasta el final sin fallos, vamos. Ladutxek beste bat ere egin du. Errestoan oraingo hau. Ondo, lehen bota da bolako bat eta eskerpareta ikututzapur bat lenguen eta aritzentzeko aukerien kidagoen barruti barrure. Eskerpareta ikutu barik oso ondo bota dugu eta... Horratx, ezker hormari paraleloki. Dotore. Luze, Erki kendua. Aire. Voy. Hor da, Ibarluzea. Aire. Voy. Mantzik eskatu, sartu eta atzeratu. Gora! Amabina! Mutrikuarra ere kutsatu da pixka bat. Bai. Hasieran oso seguru ibili da. Utzegin barik eta bigarren zati honetan, lehenko zeteko bigarren zati honetan, bera hasi da utzek eitzen Jonek barik. Perdón. Shit. Vamos. Esan, Esune, aire. Libre. Lasai. Sale. Erki arrotua. Venga, Barru. Los dos. Indarrondian erreboteatua. Ondo Mantzi. Oizino. Erki eskatua eta heldua. Ponte. Aire. Los dos, Venga, sale. Si no, sale. Ladutxen errebotea. Si no. Los dos. Aire. Voy. Aire. Libre. Atzera. Getariarrak. Aire. Eskuinez pasa eta eraman Jonek beste aukera bat. Eta txapapera. Aukera garbia izan du Lapurtarrak. Baina hor barrurantz zijoan Erkiaga. Bai. Eta hor presak antxean egin du azkenean. Bai. Engainetera junda, hormabikuen posturi lehenko da berazkenien barrure. Baina ikusi benin aritzek igerri jotzala ordutxe intzen dago. Joera hartuta zeukan eta beste aukerari gabe geratu denean hor sosegu pixka bat falta izan du eta orain txokoan ondo utzia heldu egindaritz. Eta ez du barkatu Ispastertarra. 14 eta 12. 11 eta 5 joan dira. Eta geroztik 9 eta bateko partziala. Guztiz, alderantzi. Era bat aldatu dira gauzak. Lehen zatian erraztasun handiak eman dituzte Arrosek, Ibarluzeak. Vamos, Eta bigarren honetan berriz, Urdinek barkatu egin dute eta aritz orain tanto sorta ederra egiten. Mantzi. ¡Sale! Venga, Euti. Voy si no. Ponte. Si no, sale. Libre. Hormabikoa ikusgarria. Ze abiadura eman dio. Tampoco tenemos que arrancar todo, Está bien, venga, Oso otorea izan da. Muy bien, vamos a por el set, venga. Beste bi egin behar. Aldia beste bi sakek kendu behar, aritzi. Sake errestoan tanto pana egin dute orain arte. Baina bigarren jokoari begira, pasarik ez du oraindik aritzek 3 baditu.
Ladutxek. Luzegi. Laugarren pasa. Venga, Ludo, vamos. Ia, arazu ez Eta begira, txikuritarrak. Eta erdikoa, Iagoba, Palaz profesionalizan. Bueno, gaztetan oso ondo jokatzen zuen eskuz. Gero Palaz profesionalizan zen, eta gero zestaz. Eta ondoan berriz, anaia erremontista izana, aita. Bueno, hemen amaitu da lehen da biziko jokoa, gero xeago aipatuko izkizu txikuritarran kontuak aipatzekoak dira, eta 15 eta 13 eta Ibarluzeak sustutxoa izan du, hasiera horretan, ane? Jon, hasieran hotz xamarra hasi zarete ondo sartu partidan, baina lortu duzuen lehen zeta poltsikoratzea. Bai, hasi neu egina oso txarto, aritz ondo bilida. Neu egona faiuk eitzen, rebesazen ekixen zelan altzau, danak ora joatez, palo batzupe bai. Eta bueno, lehenengo deskantzotik aurra ja zekitxia faetan hasina, aritzepe tanto pilo bat itxu da horri esker irabazi gu lehenengo zeta. Konfiantza gehiagorekin, Jon? Bai, zira baino bai, sartu kontzentraute partidora eta holan ezilik hasi partido bat. Oin bigarrena, bueno, ja bentzen ritmo nia hobeto doien. Sorte hon. Eskerrik asko. Beno, hasieran galtzaile ibili da. Ez dakit, tentsio puntutxoren bat falta edo zer izan duen lehenbiziko tantoetan konturatu denerako. Ara, bata bestearen atzetik zema pilota galtzen ari naiz ni eta konfiantza galdu du, eta ala eta guztiz ere, garaiz erreazionatu dute Igon. Bai, egiz esan zazo baten ez genuen inundik inapentzetan zeta ugorrixek idaziko beniz, egiz esan, hori ez genuen ikusten ez minik eitzen, utzasko eitzen ikusten gendu zen, eta bazken edutze joan behapur bat sartu da kantxan, eta aritze hasi da bere joko doktore hori ataten, eta guetien montzen. Entzun dezagun zer dioten urdik. Cuando está delante, al lado de la derecha, tengo que tirar. Pilotalekuko audio oso musika oso altu dago eta ez dugu horrez errentzuterik izan dena den. Arreta erabatekoz entzun ditu Ladutxek esandako guztiak. Beno, hau azken aurreko asteleena dugu, datorrenean ere hemen izango gara. Oh my gosh. Seguimos con otra. Oh my gosh. Has echado decidido, sabemos que hoy no. Datorren asteleneko hori izango da. Aurtengo azken asteleena neguko lehiaketarentzat eta gero hilaren 16ko finala handia geratuko zaigu eguerdiz. Eta zuzenean emango dugu hemengo finala, gero berriz eskuko jaialdia arratsaldean. Donostiako Atano 3. Beno, txikuritarren irudia ikusi duzue. Iagoba, Palaz eta zestaz profesionalizana, Aitor anaia ondoan erremontista profesionalizana, eta ez dakit Iagobaren edo Aitorren semea zen, nik uste Iagobaren azela. Aita eskuzko profesionala, oso maila honeko profesionala izan zen, garaiko hoberenekin aritutakoa. Osaba Xanti orain dela hilabete gutxi hildena, zestalari bikaina izana, eta haien aita ere pilotari bikaina izana, eta bueno, zerbaitegatik jarri zioten Urrestilako pilotalekuari txikuri izena. Bai, familia... Meritu gutxiagorekin jarritakoren bat izango da. Bai, hori. Hortxe ikusi dituzuen txikuritarrak, eta Ander Rimaz ere bai.
gurasoekin. Urtero etorri hoi da. Ander. Donostiako zesta eskolako aurrak. Pozez txoratzen. 2000 lagunen aurrean. Alajaina. Betiko geratuko zaie. Oroimenean ondo intzaturik. Beno, alenda biziko jokoa. Iazko txapeldunentzat. Erkiagarentzat eta Ibarluzearentzat. Ia, bigarren hau, zelan hasten dan, urdinak. Ladutxek horrek lau pasa horrek daukez, dauenako, ia hori, arazo hori, zelan arazo horretat izan aurrera urtetan dabe. Eta ba, bintzete eurepe, esan dugun, ondo jokatze importanti da, eta bigarren setu honetan, zintazin honak etopau dira. Zama astuna izan daiteke. Aire! Beste pasa eginak izatea, hau ere zen urruti, zazpiko arrastotik. Bantz! Aire! Boi! Hoy no. Ara, utsa hundia Ladutxek. Hau, pilota berria. Bai, Hotz eta motel. Pelota barrexata da, apur bat pelotegoen sartu eta partiduen ozta besartzen juteko. Baina holan esku-eskuen dago esan nolako pelotak utze egin ba, zai daukie. Erkiaga. Oztu Ladutxek. Atzera aritzek. Bien. Aire, mueve. Libre. Oh. Venga. Barrura. Ordaritz. Txokoan. Lehenbizikoan heldu da. Atzeratu barruan alda ez. Kanpora joan zai oso behartuta. Bai. Eta bi eta huts aurretik dira Arroxeak. Borra. Lehenbizikoan bai. Baina gero gelditzeko garaian ere arazoak izan ditu. Oso postura bortxatuan beso hutsarekin jaurti du. Eta orain berriz aukera garbia. Zulo ikaragarria geratu da hor txokoan. Ondo aukeratua izan da, antxezekoen tantoa. Hor ez dago zer esanik. Bai, baina esan den bida hasiera horretan erremate danetan ba azartetan ibilidan moduen Ladutx, baina buelta hori etorreta gero, ba... Kamus dabil oso, antzu. Bai. Eta Mantziren errebeska da, ozta izan da barruan. Libre. Atzera Mutriko Barrak. Ondo jon. Aire. Bixok. Aire. Entra. Baina sartu du. Barru, ven. Jaki handia egin erazi. Ondo Montzi. Barru. Tranquilo. Gobantz. Hartu. Ibarluzea. Erki. Aire. Baietxetik. Erkiak ere. Venga. Ondo. Aire. Venga. Txokora. Zeinen ongi. Zeinen ongi amaitu duen 15 hau Ispasterko izarra hundiak. Eta eginak baditu 8 da eta galdutako bakarra. Ladutx hobeto hasi da, baina
Une honetan, post egindakorekin segitzen du, galdua baditu 6. Atzelariek eginik ez, 7 galdutako Ibarluzeak, 5 Antzik. Eta Aritzek ja arpixen igertako atarra dago, ez? Hori biltzai edo killer iztitu hori, ez da nahi irabazi bakarri, baizik eta gainera nahi dau abantaiaz irabazi, erakusten aldanik eurek konfixantzak itxinaz geratu eta eurek karixei aldanik eta gitxinaz, ez? Eta arpixen, tantu horretan arpixen ja igerritxakon hori, arpei hori jartzen da bena, kokotera noia hori. Argi nirekin. Horre geratu inda guztaiz. Errebotetik ez da bate egiten pilota hori. Bigarren joko honetako lehenengo tantoa urdinentzat. Eta Erkiaga sake errestuan egin duen 3. Miren Larrarte eta Itxaso Erasun, Gabon bikote. Gabon. Esku pilotariak, baina zesta punta ikusten gaurkoan Itxaso. Bai, bueno, aukera etorri zaigu eta 2 aldiz pentsatu gabe etorri gara. Lehenengo aldi alda, Miren. Nire kasu bai, eta zoragarri esan, bai. Lehen impresioa, zein izan da? Bueno, oso bizi pelota ez, azkenen frontoia handia da, eta dana okupatzeko, eta oso politia da. Itxaso, biok gelditu gabe zabiltzate. Bai, egia esan ointxe Euskal Liga jokatzen gabiz bete-betian, eta bueno, Mastercupare bai hor dakau, así que bai, partidu faltaik ez dakau. Eta partida honetan, zer gertatuko da, Miren? Kontan, bueno, itxura behintzat gorri aldea mateo, baina ikusi berkoa. Itxaso, zuk zer deritzozu? Bueno, partidu hasieran oso gorran zijoan, baina, bueno, Erkiagak eta kriston buelta idea ematen da, bueno, oso interesgarri da. Ia bat, tanto onak ikusten ditugun eta gozatzen dugun, eskerrik asko bikote. Bai, eskerrik asko zuei. Eskerrik asko Miren Larteri eta Itxaso Erasuni. Etengabe ari dira jokatzen bai. Eta Erkiagak beste tanto dotore bat, oso behartu eta erreboteatu du Ladutxek. Eta Aritzek txapa gaineko dotorea. Moztuta 2 egin ditu batez beste 2,2 partidako. Zeu! Hoi! Aire sartu! Erreboteko zulotik eutxi honek. Aire! Mucho Aritz! Ondo Aritz. Aire! Eta Mantzik egin du. Hasierako egonkortasuna galdu dute urdinek. Eta badoazki, 7 eta 1. Bai. Badoi ez bai, eta esan duzun, Bizkor eta... Ara, euskitzeneko Lurdez. Zene gaztenarekin. Gernikaraino etorrita. Ibilia, dena da erromeria. Baduzu eitxura, Bai, baldugu. Komeni. Hori da. Sake luzegia orain, Aritzek, baina lehenbizikoa du. Horretan ere aldea handia dago. Venga, vamos. Conmigo. Amabita laurdenetik errebesez, Ibarluzea. Erreboterako utzi dute, Ladutxek. Eman dio Kalanta. Suerte pixka batekin behar bada. Tanto, vamos a hacer. Venga, hacemos una serie. Zabalerantz, irten da pilota hori, abiadura ikaragarrian, eta biak pasatu ditu. Bai. Bera, pasatzera junda, Zabalera bari barrutik, baina engantxa biako aprobat eta... 6 egindako Lapurtarrak. Begira. Luzatu Galanta eman dio, gorputzari, baina
Ez du deus egiterik izan Ispastertarrak. Ondo kendutako sakea. Libre. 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 Mantzi. Hans. Aire. Venga, corta. Etxi. Jo. Edarra. Jeitsi duenean ez du ezker horman sartu. Eta aritzen erremate hau ikusgarria benetan. Aparta, Bai. Zelako ondo itxen da ben jokaldi hori. Zelako zaian eitxia, eta zelako ondo itxen da ben. Berak zelako errezen moten da ben itxen da bela. Karagarri da. Ikustekoa, angelu guztietatik ere ikusgarria. Bikote Fausto Larrinaga daukagu gurekin, aritzen entrenatzaile izana Fausto Gabon. Bai, Gabon, bai. Partida erabakita aldago, 8 eta 2 alde handiegi alda. Nik bai ez, nik bai ez, erabakitza da, hola, aritz ondo. Lehenengoko partidua ez da esean kompliken jake, baina ondo hasi dira ladu izan mantzi, baina momentu honetan aritz gelditzen, ez da pentsatek gelditzuko da. Aritzek hartu dau karreria eta aurrera doi. Ondo baino hobeto ezagutzen duzu Erkiaga, veteranoa da, baina oraindik ere kantxan izarra. Bai, ondo ezagutzen du. 7 urtetik 19 urtera arte, debutau arte, nirekin egon zan, Lekitxoko eskolan, bera Lekitxoko eskolan etorrezan da, ondo ezagutzen dut, bai. Bere bilakaera gertutik jarraitu alduzu bere jokoa, bere bilakaera. Bai, beren partiduk, bai, beraz, egoten da ikus, beren partidu danak aldotela, ingurun badiraz, nire bizire ezin ingurun, ikusten alegintzen ez ikusten. Beti izan aldu alako dizdira. Bai, gaztetatik ikusten jakon pelota asko sartze ban, pelota asko sartu eta gero horrek, horrek jokaldeak eta Lekitxonik ez itxea dagoz. Bai, gero berak jarraitzu dau, urte askotan, jente honagaz jokatzen Miamin, Goikoetxea, Lejardi, Rekalde eta horrekin danakin jente honagaz, aurrelari honakin, eta berak asin ja, pelotari modura asko hasi da. Eskerrik asko Fausto gurekin izatearren. Eskerrik asko zegoen. Hor falta izan du esatea. Orain azkena egin duen jokaldi hori neu eragutsi nion. Venga, ponte. Baina 7 urtetik eberetzira. Venga. Denbora asko da. Venga. Eta... Garai horretan nork irakutsi, nork idatu izateak asko balio du, eta baita gero berak aipatu duena aurkariak ainonak izateak ere. Bai. Baina ditzentzako Miamin jokatu da bezan urte asko horiek jente horren kontra, eta izan dugun egunero kinieletan, egunero konpetitzen, asko joko maile asko igoti eraitza. Orain berriz eskuinez, ikusi duzuen on jarri duen pilota. Asko behartu du Mantzi. Ezin izan du deus egin Mutrikuarrak. 9 eta 2. Hamabi egindako ditu Erkiagak. Txokoan ez du engainatu. Eta gero ez zeukan arrisku hundirik hartu beharrik. 10 eta 2 eta bigarren joko honetan oso txiki geratzen ari dira. Bai. Galtzaileak. Ez zituta ikuste goguz. Eta... Ja, nik uste dut partidu hau alde batera laga eta finala pentsetan dauzela, baina... Importanti ez. Naitxe oin abantaia hondi xeuki, garrantzitzu edo eurentzako ondo jokatzea. Tanto batzuk eitxia, sentzazio naiz eta galdu bitxu gauza batzu txartu joguz, eta akatz edo bestien gauza hona gaitxi galdu dugu, baina azkenego tantuek bintzet, azkena arte topera juti eta ondo jokatzen sentzazio honen horrekin bukatzea oso garrantzitzu izango litzak eurentzako. Neu ere, iritzi berekoa naiz.
orain segidan aldegingo baliete 15 eta sentsazio txar hauekin, pentsa noiztik, Hamaika eta 5 aurretik joan direnetik oso oker dautza. Eraban mendean hartuta euskate, tantorik egin ezin eta oso txiki geratzen ari dira eta sentsazio txar horiekin joango balitzaie bigarren joko hau finalerako, Ibar Luzeak oso gaizki hasita, lortu du, buelta ematea. Dale! Venga! Txokoa ikuskarria benetan. Tanto on asko ikusi ditugu. Ez dakit denetan onena, ez dute gauza. Oso zai hau da. Hortik, bat ere indarri gabe, eskuz egindako inako baten parekoa. Ikustekoa izan da. Hor pilotak askoz ere indarra handiagoa zekarren eta indarra horrela galarazi, horrela hilda ustea ikaragarria da. Gaur be, egiz esan erakustaldi xemot labelaritzea. Bueno, Ladutxeren tanto ederra, sake errestoan egin duen bigarrena. Ya, cadena arriba, Seguimos tanto hasta 15, bajamos un poco hasta que acabe, venga. Oso bolita. Hon txontxe mira, beure gigul peloti aldatu eta iakaeri aldatu apur bat. Tanto egeitxa, gure bakarrik, tanto batein da beste bat eta beste bat. Tanto egin eta zentzazin hobetu. Oso luzea izan da, marmarra bada hemen. Askori luzeegia begitan du zai antza. Indarrean, hor da Mantzi. Atzera mutrikuarrak. Ia pasatutako pilota. Ladutx. Ormabikoa ez du sarean sartu. Edaman Erkiagak beste aukera garbi bat, txapa gaineko Doktorea. Oso polita. Hau eta Hamaika, tira, itanto eder orain. Ormabikoa ez du sarean sartu baina asko behartu bai. Hemen duzue. Zuen beste ezer egiteko aukerari nahikoa egin du. Eta gero txapa gainekoa, zoragarria. Ondo kendu hau ere, luze baina barnean. Aire! Hoi si no! Aire! Shot! Sino! Aire! Aire. Atzera Mantzik. Venga! Hoi! Kumpa Arrondo. Ibar Luzea. Dale! Eta... Dentro! Seu! Erkiaga. Azpiazpitik atzera. Eta hori kanpora. Erki ikusi du. 12-4. Kanpoan Garbi. Aire! Saietxetik atzera bikain. Indarra behar du horretarako. Está Cuando tengo que estar listo, mía, mi culpa. Hasta 15 avanzamos.
Bueno, mitzetan denek azkeneko tantu hauek urdinentzako garrantzitsuk beste itxura bat azbeintzen. Neil Young zaldieroaren musika eta Ladutzen sakea. Txapa bera! Susto hartu dugu. Bai. Bera gaundiena. Aurreko epaileak. Sustoa eta txalo zaparra da. Beira. Oso motzean ateratakoa. Ezker hormatik garbi irten zaio Aritzi. Begiratu, jaurki, txapa bera. Eskapadatxoa egin du aurreko epaileak. 6 eta 12. Txokoan, ederki pausatua. Erkiagak Taleko luzea da gero eta aurreraino egindako lasterkaldia. Indarrean, baina saskiratu eta dena aldezuela. Ormabikoa berriz ere. Erkiagak biparetaz egin duen. Laugarrena. Sakerrestoan egin dituen ez aparte. 14 eta 6 Erkiagaren azken sakea izango da. Ondo kendua eta pasa bakarrarekin amaituko du partida. Eta Sakerrestoan zenbat egin dizkio Ladutzek 2. Sale. Erreboterako utzi dute. Arriba abajo. Ludovicek barrura. Ondo Ibarluzea. Ondo Mantziere heldu egin da hor. Errebotera. Ormabikoa barruan. Eta Ladutzek ezin. Lehen da biziko jokoa. Oso urdin izan da. 11 eta postera arte bazirudien erabakitzear zirela, baina handik aurrera erraztasun handiak eman dituzte. Ibarluzea askoz ere sendoago asentatu da. Erkiagak berriz lehentxeago Ibon Aldazabalek aipatu duen hiltzaile begirada hori Hiller sen hori atera du eta azkenean 17 egindako. Bai. Erakustali xemon dau, zer mota guztixetako tantuk, erreztasuna hundixaz amaitzen tantuek eta berak ezaban, berak irabaztin egin lau partidua bai edo bai, nahiz eta finala ez daukela olako garrantzirik, baina bai, erakutsi dau momentu ez, euro dizela favorita hundixak maila hauen mondezkero. Pero partidarik galdugabeko birikoteak hauetxek ziren, finalerako meriturik gehien egin dutena, finalerako bidea osatu dutenak. Bi hauexek gaur askoz gehiago izan dira, Erkiaga eta Ibarluzea. Eta partidako izarra hauxe. Etengabeko distira. Badizue argiek.
orain dela gutxi aipatu digute gainera. Planeten alineazioak direla eta ez direla planeten eta izarren argia bereizten erakutsi digute. Izarrek argi keinukari egiten dute, baina honek hau gutxitan itzaltzen. Hau etengabe daue. Hau gutxitan itzaltzen da, ez da zer dena izarra planeta edo dena batera. Eta lan ikaragarria gaur ere, eta geroxeago estatistiketan ikusiko dugu, baina Urdinek ia kilometro bat gehiago egin dute. Guztira, ez da partida luzea izan, baina 8.000 metro Urdinen artean dezentez gutxiago korriek. Badoaz, elkarrizketa seterantz. Pilotariak, hor duzue, Ludovik Ladutzen amorrazio keinua lehen da biziko tantoetan oberena. Bera izan da, asko gustatu zaigu Ludoren partida hasiera, baina gerora okertu dira, eta Erkiaga nagusi. Hor dituzue gaur ere Erkiaga aita semeak, Aritz eta Markel. Estalari bi. Eta Jon batu zaie orain. Eta finalistak gorantzadoaz. Ea, zerbait entzuten dugun. Baina Markelen irri ez zoragarria ikusi dugu. Honek ere aitak irabazitakoan egiten du irri, Honi ere etzaio bat ere gustatzen aita galtzen ikustea. Ez Aritzi ere galtzea. Suerti edauke ze askotan ikusten dago egizan. Bai, garai batean Retegiren semea alaxe ikusten genuen gehienetan Irribarrez, ura gehienetan joaten zen aita ikustera, eta bisemea joaten ziren julen gehien bat, eta gehienetan irabazten ikusten zuen, naiz eta urtez oso aurreratua izan. Beno, finalistak eta partidarik galdu gabe iritsitako bakarrak, anerekin. Hemen ditut aldamenean zorionak bikote Aritz. Hasi aurretik esan dugu gaur irabaztea garrantzitsua zela finalera begira eta lortu duzue. Bai, oso garrantzitsu. Nitzako bintzete garrantzitsu ez da, nik naixo ondo jogatute heldu finalera. Hola nik ezen dozu zerren bidozun, zerraldatu bidozun. Euneko emonda partidutan, ez da. Orduan gaur badakigu zer ez dugunen bier, hasi eri, da zerren bidon gero ondo indoguta. Jon, hasiera aipatu duguk ere hasierako atxeden horretan, hasierako tanto otzoiek esango dugu aipatu ditugu, baina buelta ematea zen garrantzitsuena eta lortu duzu, Bai, hori da, ez gabape ondo hasi, batez beneu, faio asko itxen, berezte idena sartu konzentrauteo partidure, baina bueno, gero motzeu buelta da bigarren zeta asko begoeto junda. Tanto oso onak ikusi ditugu Aritz, beste behin erakustaldia eman duzu, 17 tanto egin dituzu. Hasien txardo hasinaz, txapi bota nine ja peleoti ja txarto aukeratu dut. Beure, komeni jakena aukeratu dut, nahi izen dut bizitxe bi mota daz, bizitxetako motelena, baina ez da izen guztoku eta gero aldatu nien ja erosua bibili gara. 17 horietatik ikustagun zein izan den onena. Bigarren setekoa izan darit, bigarren setean 11-2koa. 11-2 Aritz, gogoan alduzu. Ez? Hainbeste egin da. Ez, baina... Bien, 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 bien. Rebotien dejadie, bai. Bai, bueno, gernika beti izan dut, ez da? Atzela dixe atzeratzen baduzu eta aurrela dixe... Badi bador mabikora, horre aurreko aldien lekuek egizten da bezala, eta hor aprobetxo batzutan indarraz emantzipazetan alegin dunaz, baina ez du lortu. Eta hori nuntan, pentsatu, oin behatzin gelditzuko zala igul, eta hor zeitzik bodo bixen aldea, eta zuerti bala dutxe hor mabikora, juntala.
partida iraultzen hasi zaretenetik erabazmendean hartuta izan dituzue. Bai, pelotin esatetutan, egon dalagakue, pentsu lehengoko deskantzure txabartu horreza itxik heldu bai, eurek horregaz pelotiaz min asko itxen izen da belako, eta gero horregaz pelotiaz oso eroso bilega da bisok. Aritzek esan digu Jon badagoela finalerako zer hobetu behar da? Nire guintzen partidu hasieri, rebesaz kontrola unera botatuten, piloa joatez gora, ena bili hor sentidun gustora, orduan etorri biko antzaio batzuk eitxa eta neurri hartza barriro. Bikote, gaurkoa gozatu, partida aztertu eta finalean ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Eskerrik askari. Eskerrik asko. Otsailaren 16 bitarte, badute entseguren bat edo beste egiteko aukera, eta orain ikusi berri dugun tanto horretan, aurretik ere, errebotean egindako inako bat izan du, asko behartu ditu, eta azkenengo horretan berriz zoragarri bukatu. Erakustaldi handia egin du Erkiagak, 17 egin eta 3 galdu. Metroak 3.822 Aritzek. Egindako tantoak 17 aze sorta, aze kalitatea. Biparetaz, 5 errestoaz egindako ez gain. Errestoan 4. Teajadaz beste 3. Galdutakoak oso gutxi gainera. Ladutxek, 4.217 metro. Egindakoak 9 izan ditu, hasiera pikaina, gerora askoz ere kamutsago. Iparetaz 4. Errestoan beste 2. Atzean beste 2. Galdutakoak 6. Ibarluzeak eginik ez du izan, galdutakoak 7 izan ditu, baina gehienak. Hasiera kaskarra hartan. Handik aurrera, bere aspaldiko maila erakutsi du, eta azkenean mantzik ere datu berberak eginik ez eta 7 galdutako. Eta galtzaileekin da, ane. Ludovic, ¿cómo te encuentras? Me encuentro como un día así, hemos intentado algo, se funciona bien con suerte durante casi todo el primer set, pero nos faltamos algo. Yo creo que lo que nos faltamos hoy fue un poquito más de concentración, al menos para salir bien el primer set. Luego en el segundo set fue una lesión de Aritz que hacen casi todo en este segundo set. Entonces ya solamente nos faltamos un poquito más de concentración en el primer set. Os habéis adelantado 11-5 en el marcador. Sí, es lo que te digo, 11-5, porque bueno, tenía muchas pelotas adelante, intentó y casi todo entraba con suerte. Y a este momento 11-5, bueno, tenemos que acabar el set. Y yo creo que fue nuestro problema esta noche. Mikel, konzentrazio falta aipatu digu Ludovicek, zuk zeuk ze irakurketa egiten duzu? Bai, azkenean lehengo setian eurak utze egite asko indue, gu aurretik jonga eura baino hobeto jokatzen, ez dugu galdu pelota asko eta bukaeran deskonzentratzen gara, presipitatzen gara, tantua gamatxua errezinunak amaitzen hasi gara, eta bueno, horre ez dugu asmatu, eta horrek seta erakio, eta bigarren seta 7-2 galtzen jungea, oso relajauta partiduz kanpo, eta bueno, horre konzentrazio faltia izango da nik uste. Ludovic, dicen que de los errores se aprende, que hay que mejorar de cara a la final. Bueno, para mí el saque, como siempre, está algo a este nivel muy importante. No sé cuántos saque Aritz me has tomado, pero yo creo muchas. Y luego un poquito más de concentración, como te digo, para acabar el set. Cuando está cerca de acabar, este nivel está importante de acabar. Entonces yo creo que hay que quedar concentrar durante todo el partido. Esto es más difícil, pero es lo que tenemos que hacer si queremos hacer algo en la final. Mikel, finalari begira, non egongo da gakoa? Bueno, nik uste partidu oso ezberdin izango gala ez, hasieraten konzentratu bertin beharko ea,
gakua aritze ebitatzi izango, azkenean behai frentez jokatzen bai oso behak tanto asko amaitzetxu, eta nik uste lan gehixun behar geula, gitxio arriz gau, eta bueno, horixe ez, Fabio gitxio. Bikote, animo zuei ere, gaurkotik ikasi, eta finalean ikusiko dugu elkar. Animo, Ludo? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beno, ñabardura txiki batzuk. Hasieran atera duten pilotaarekin erratu egin dira. Guri logikaz kanpoko iruditu zaigu, gero aitortu du erratu egin dira. Bestetik, metro gutxiago egin ditu Erkiagak. Hori seinalona. Pilotaria da, ez lasterkaria. Eta gero, finalerako elkarri oska egiten saiatu dira, baina lehendabiziko oskadek zauritxoren bat besterik ez diete eragin arrosei, eta finalera denak irabazita eta oso itxura ona eman da iritsi dira iazko edizioaren irabazleak. Eta datorren ostiralean berriz ere goi mailako eskupilotarekin izango gaituzue. Tafallan ere bada jaialdia, baina gu Amorebi eta Etxanoko pilotalekuan izango gara, Egigurenek eta Bikuñak Zubizarretaren eta Morka Etxeberriaren aurka. Jokatuko dute, 10 eta 4 denean zuzenean Elordi eta Zabaleta, Peñaren eta Albitxuren kontra. Eskerrik asko Ibon, eskerrik asko Ane, eskerrik asko lankideok eta ikusentzuleok, plazer bauzue, ostiral arratsera arte. Pasa asteon! Gabon pasa!